esan da bezala, 2018an ere sortu zen, etorra aurten batu jako, baina lehenagotik bai marketek bere ibilbidetik eta nik bidetik, baso kontutan ibiltzen du asko. Nire kasuan ikerketatik, markelen kasuan praktikatik zela izkixo, ez? Zela ez, bai errezen sorrera eta bai errezen lanaketak kokatzen ditugu bai ikusten dugunen inguruan. Eta horregatik aurkezpen desberdinak egiten ditugunean, kantai inguruan, kokatzen gare kokatzen gazen herrizan. Gazen herriko datuak ematen, pixkat jentiai ulertarazteko zein da gaur egungo baso gintzen eta basoen egoeria batezo eskalaria atlantiko. Horregatik, Itziarreko, Debako, ez da gizoko gero asaltu matzuk izkazko itxo gortik, baina ikusten duenatik Itziarreko deban zaterik aldizena da, baina bat abe deba zaiz. Horren ez da gizela da. Horreik karakteristika batzuk artearen, ondo esaten bezala oso eremu malkartsua da. Gorriz dagoen eremu hori da, honeko honetik gorako aldapara zen lekuak. Referentzia bezala, Perez, honeko 30 gora, sartzen gara eremu ez nekazalian. Eta, zela izan da, honeko 40 gora, makina izan erabilera mugatuta dago zegoz. Honeko 80 bat ero zueztuta. Gutxi gora bera honeko 85 pribatua. Hor dago mendi publiko bat, egiz izan da, horreko honetan enteronaz zentral nuklear bat jartzea gure zaudela 70 marka. Zerren lemoizkoa zela aukera elkarra. Eta hori diputazioa garatu zen, eta antza hor dauzke bai basari batzuk esporgatuta, eta hori mila movida, supongo, zeurekia jakiko zuenan, entenien esenpio bat. Horrek usi liteken bezala, espese esotikoen aldaketak, nagusitzu. Nabarmenak 10, uneko 40 ohikoena izaten da, uneko 70, uneko 80 bueltan ibiltzea Euskal Herria Atlantiko. Araban eta Nafarroan, aldatzen da kontua. Zerbait nabarmentziaren, bai ondin txinispinu pilo da, bertan bebai, 1000 eta gora. Eta zerbait aipaziaren tritomeria kontua aipatuko, gero igual lusatu benke geixa, badera gero baldin badaz. Baina tritomeria da, burbat lobiak eta sektoriak inoen apostu bat, gure ustez zentzu eskorik ez daukena. Bilakara ikusitza eta hemen ardatza, apur bat berezisa da, pixkat aldaketak nabarmentzeko. Azkeneko zantzia eratzen da bat amesetik, gaur dainoko datuak ikustaraztia da honen helburua. Eta ikusten zuen pinudiak irrutara logei itera bueltan aldatu diez, beste zerbaitera. Eukalituak, beste eukalitu faltako ditzake, ez dugu blusa. Ez da hain fuerte sartu, beste leku batzutan konparante. Oso nagarrantzeko da bai lausonianak, kenduan lausonianak kantidadia, segurazki gaitzen kontua izango da. Eta gero berriro, kriptomerian sarrera, egun hektara sartu diaz itzia da. Guri askotan kokatzen gara dikotomia honetan, babestu, koiztu, edo landaketak edo basoa. Guetzako eztabaida ez dago. Badatzen dintzen inguruan amagalen ditza egiten, eta egurrakin edo basoak ematen dituen produktuekin edo zerbitzuekin elikatu edo urrentxu biharra dugu. Horren oreka puntu baten egon behar da. Eta dikotomia honetan jauztia ez da horriz. Gure iritzi eta hortaz aprobetxatzen da bat ez be sektoria eta ez da bai EAen ez da gizen bat hektarea babesgune da.
gainontzekoa baldin badau oso gaizkiko ez duta, ez abaitzezat. Ohiko gasolintza oso modelo agronomiko da, oso lineala, oso kontrolpean mantentzen da dana. Berez, asko oso guztoko egun autore batek mandoi kontrol gasolintza zertentze dela. Beti dominatu nahi didez bertan sortzen den prozesuak basuan, suprimiru askotan, eta ez da autorregulazioarako mekanismorik. Gainera oso zartagarrixe da. Bai globalizazioak eta bai klima larrialdiak zuzenean afektatzen ditu, zezkenean gasolintza oso luzerako aktibitatea da, oso luzerako plangintza eskatzen dauna. Kasurik zela xede horri genean, gabaitu zen kasuan gabetze arma piku, ia 20 urteko ritmo baten sartzen, eta 20 urteko ritmoa gauzak asko aldatu diez. Gero gainera, bi prozesu hau, globalizazioa eta klima larrialdia askotan jartzen dira etorkizunera begirako kontestu baten, eta beste leku batzutan bezala, gurean be, aspaldia ezitzeko kontua da. Eta erabiltzen dugu, itxinezkinuan egurran presizuan bilakaera, honen aislada bezala ez. Horrek azkeneko 30 urteak diez, eta azkeneko 30 urteetan ziurgabetasun horren erakusleak edartu dira. Aizetie joda benean Europan, Espartnia eta Lotarrak berbaiten denetzean, presioak bera inauen, Usaren zizionatu sartu zen, gaitz exotiko bat pitunen gainean. Erain zauen neurri oso zorrotza sartzea, posizioak bera inabian, krisi ekonomikoa zen ez. Klasen gaitza izan oso esango betxoa, oso gertu gertatu zen, landetan, eta urte askoan nahi zauen eguran presioak gehi egotia. Atzan egon iniko ez guzti gorarik, ez ezer banden gaitzekin, udazken epela hauek eta medaien ziklo aldaketak daukien kontuekin, oso eragin zuzena daukena, izan da azkeneko zelabaitzeko. Gaur egun bizi gara, horako burbujaren baten, azkeneko hiletan egunan presizoak asko ino gora, eta ikusiko gaur nola reakzionatzen dagoen jabetzak ez, horren inguru. Segurazki, business as usual hori zaten inglesez, segurazki errepikatzen saiatuko dian, saiatzen da. De hecho, bai sektoretik eta bai eragile zanetatik, banden aurrean hartudan postura izan da ordezko espeziala bilatzea. Zerrenda oso ezaguna egin da, honek ziren ze resistentzia naila daukien beste konifera banden horrean, eta egitatik 3 izen diaz gehien notatu direnak ez, direk uste zo, kriptomeria, itziarren kasuanak esatzen zen. Sektoriak berak itxuan hartako erabaki bat izan da, notatu da pile bat, baina ez dakizien ze emaitza emango zitzuen ez. Lehenautik basazen erako partzela experimental batzuk, eta hortik guztiatu diez espezial ezberdinak, sekoia eta kriptomeria egidez, eta horrek ikusten oso izan maitzak ez, oso arazoak emun ditzu. Hori oin, inungo gaitzuarik edo inungo zela gaitzunak edapenik barei. Eukalitoan inguruan zer esan, aldana esan da, oso jente gona jortik honen berri muten, zer dauzken, zer implikazioa. Eta batzutan dago zentzazioa guk, zela baitz, enfokezia eukalitoan eztabaidan oso positua ez da, zela baitz esan. Zer berez, azalera handi bat okupatzen da, bat ez behar Bizkaiko horri jakin batzutan, baina orokorrian hor ez da hau, ez da bai. Guretako ez da bai da behar da, ordezko kudeak eta ez beste modelo da. Bat ez behar, ziurgabetasunean kontzertu hori hartu eta grafika ekonomikoa da. Ziurgabetasun baina txikina denean, seguro denean saldu beharrekoa, ekoiztu beharrekoa, edo lortu nahi duzun duguru hori, flexibilia izatea koste da. Eta renta handizak lortu da diez, mantenduaz bertan. Ziurgabetasun baina handizak aldien bada, zenean bilatzen duguna da, diversifikazio hori, beste sistema bat,
malgo da. Kasu honetan eta kontestu historiko honetan bilatzen duguna da egokitzapen. Benetan aurrean dauzkogun erronka desberdin horrei egokitzen den sistema da. Eta hori gure muturretan eukidau beti. Historikoki bai, Euskal Atlantikoa izan da basogintza ikuspuntutik oso eremu emankorra eta oso ondo jakin daudenak luzerako plangintza bat diten, baina 19. mendean gutxi gara bera, gainberak da oso potentia egon zen eta galdu nintzen, ez? Fase horretan bertan, Europa mailan prozesua horrepikatu zen leku pilo baten, eta sortu zen basogintza eskola, eta basogintza zientzia bezala sortu zen. Eta sortu zen, erantzun baten duteko krisi bat, bai energetikoa, etzabolako zuegurrik, errekatzik, ero bai materialik etzabolako, eta sortu zen, ingeniaritza eskolak zela baita izan du. Eta hortik sortzen dago bai, dabar bat delako termino hau, eta normal bat, eta eskola desberdin horrek, eta horrek izan diaz historikoki nagusitu diren. Mundu mailan, honek eraldaketa asko ditu, eta aplikatzen diez sistema desberdinak. Oinarri zen, danak daukie post-printzipio, eta diez bat adire baso mistua dizela, espezialistasuna usartzen dela, ze biodibertsitateak ematen duzku zela ditzeko seguru bat, ez? Aldaketa horien aurrean, diversidade funtzionala, eta beste prozesu ekologiko bat batik, gutu dituzte berme bat. Ez diez baso uniformeak, heterogenoak diez, bai espazialki eta bai adinekin, eta bai estratuekin, eta bai beste kontu pilo batekin, ez? Eta horre, zela ditzeko maksima hori da, administrazioa eskala txikinean jatzen dagoela, eskala txikinean, hau da, oinez oin desberdintasunak behar ditzu, horrek emuten duzku segurtasunak eta aukera desberdinak. Adi da erabiltzen dago, kontrafondoa bezala, hau Aramesoko lausonena saioa da. Aktuazio miezketa bat, entresaka bat dinda, eta entresaka eginez bat, leroko aizetiakin, zabarretasun hori manifestu bat, miratu da, arbolak jausten azten dira. Beste printzipioa da, sortze naturala, erabili behar daukogula, hau da, bertan sortu diazen handara erabili behar diaz. Arrazoi pila badaz, bi aipatzearen alde batetik bertan sortzen dena bertara egokituta dago ja, hor sortzen da baldintzak ematen direlako. Beste bada koste ekonomikoa. Azkenean landaketak egiterako orduan, hor joaten da basogintzako zelaitzeko inbertsitari kondiziona. Gainera momentu ziurra erasun maila handizien egin dukotzen, hau da, 40 urtera, pinuen kasuan jartzen bat gara, leroko urtean itzidezu zaztu handizienak, eta espero dozu 40 urtetan da ondo joatia, guetan itxek. Gaur egun daukogun kontestuakin hori oso zaila da. Beste printzipietariko bada, egiten diazen aktuazioak, izan behar dela, ahalik eta zela izango eskoabienak, lurra da kapitalik handiziona, hor markatzen da eusen bason zelaitzeko potentziaria gana, eta hori bagazten da. Oso itutzen gazelako ezken atokizak egin eta hau ez da kontrajantzua da, hau ez da jasangarrizak. Zigurtagarisak eta euki izan da. Eta azkenek eta behar da teknikuena, da atzenean ekoizpena entresaka bitartez, bakantze bitartez egiten da. Metodologia desberdinak, estrategia desberdinak daz, zelabait zehozer aipatzearen, beti hartzen, baso bakoitzak markatzen da noiz, eta zer, baina beti goitik bakantzen da. Zer nahi bat, hartzen dira onik handienak, beti egitura mantenduaz. Eta pentsatu daz, bai baldintza ekologikotan, eta bai baldintza ekonomikotan. Ezin bat ararne egon gitzen irelea bukaeran ikastora baten, markatzea hor oso kruziala da, oso faktore determinantia da. Eta Inglaterran egon gitzen ikastora honetan, errekuziosko zail bat, nun 5 urtean behin sartzen ziren, eta hartzen zituzten oin gutxi batzuk, eta kriston errendimentu ekonomikoaz, eta ekologikoki basoan jaitzen brutala. Oso diversuak, gurrikaren faktorean mantenduta, eta beste indikadore pilarak mantenduta. Ekonomikoki saiatzen gara aurkezten basogintza eredu hauek,
batez be, azkenean, ekologikoki zelabaiz oso iritzi oso erresa da, badakigu estimulatora egin gauzako batu bat ikeguna. Aldera oikoena basozoaren aldetik izan da bai, eta ekonomikoki izan. Ekonomikoki oso dituta ekosistema zerbitzu simple batzutan enfokauta bizitzea, oda egurra, ero zelulosan ekoizpena. Aramaixoko herri gurretan egindako analizi baten edo gintzen emaitza horietara, azkenengo 20 urtetako ekintza danak hartu benitxuen kontutan, eta urteko Aramaixoko udalak bere pinioetatik hau da atara duna diru laguntzekin, ibiliko gineak €160 hektarea eta urteko. Baso jabe, bataz besteko baso jabe batek, atarako ditu €200, €206 hektarea eta urteko. Ez da dira, zerbait izan. Eta, hau analizatu ostean zen, zer atara eginke bestelako basonintzara du batekin, ez? Literaturatik eta inguruko daturatik hartuta, aritza, egonkortuta dagoen baso batean, aritza ekoizten dagoen bagina, osan gure figura, oso espekulatiboa, esken daturik. Eta zaitu gare leku desberdinetan galdetzen, aurreko hastian egon zen Murgian freelance egila eseneko ingenieru bat, melinda esenekoa, burgusekoa, eta arekin kontastatzera kontuaren, bastante adosago, ez duen inkluso geisha. Frantziara behira jartzen baldin bare, hor dago AFI izeneko elkarte bat, baso irregularraren elkartea, zegoet itzulita. Eta hau dago, eraberian dago, Prosilba, izeneko erakunde baten barroan Europa maila. Eta hori ikusten puntuak diez ikerketa basuak. Eta hauen esperientzian, azkenengo badalogeita beretzetik azitzen, 32 urtetan, eta ikuste balore dago, ez? Zubat euro eta urteko. Eskotuen perbia referentziak hau da, euren mataz besteko zifra, baso horietan, eta hau da, aurkeztutako zifra amaioa. Beti bet, diru laguntzak kontutan hartua. Claro, sartzen baldin bagara beste ekosistema zerbitzuetan, edo zelan analizatu dagoen ekonomikoki beste zerbitzu batzuk, oso zaila da, gaur egun, zerbitzu egunak nahiz eta kuantifikatu dien maila oso teoriko baten kuantifikatu izan diaz, eta praktikan uran edo uran inguruko zerbitzuak eta zeodian inguruko zerbitzuak diaz materializatzen dien. Gaur egun eta estatu Espainiarean, CO2 mitigazineko proiektuak diezen indarrizia kontu bakarra, baina gurean baldintza eskaz badauken. Eskatzen daue, 80-tik ona, basorik ez euki izan. Uneko 70 gutxi gara, Euskal Herria Atlantikoan basotu dagoen lekuan hori ez da ulortzen. Egon dia proiektu pilo bat, eta gutxinak hau aldatzen dabil, kudeaketa kontutan hartuko dabil. Hora, kudeaketa horia dauken basoak, zeubik proiektuak merkaturatu ahalko ditu. Eta, 140 hektarea urteko zifra hori da Portugaletik aterata, Portugalen ahoian materializatzen da. Portugal iparraldean, kudeaketara batzuk erabiltza, ordainketa hori jasotan dituz. Segurazki sartuko gara uran inguruko proiektu baten bertako erakunde batzuken, tantain figura, aurkeztuko zutena. Eta hor ja figurak askoz zabalagoa dira. Kasurik klasikoena izan da Nueva Yorkeko biztanleek, euren ura ordaintzen da benean, euren ura faktura baitzarakoan, ordaintzen da kuota txiki bat, hartunia klasen lekuko basoak ondo kudeatzeko, eta berme batzuken kudeatzeko. Gero lusatu gain gehiago, bai. Analiz ekologikoa esan zela zer esan, ez? Milaka landaz honen inguruan, basogintza, ezautzen dago basogintza eredu hori, ez da jasango deixa ekologikoki. Eta saldu algo da nahi dugu duzela, baina akademiako oso gara dugu. Kontestu honetan, errestik, joa goiena 20 marretik, hau da lankidetza sare bat goienan sortu zena,
horta zen zabaleixea daukena. Gure gogoeta hau entzun zabean eta proposatu zuzkuen guk aurkeztea proiektu bat, zer egin alda honen aurrean. Eta proposatu gutzen baso jabe kooperatiba bat sortzia. Azkenean basogintza eredu honek zailtasun teknikoa dauzka eta bideragarritasuna lortzeko, horren beharren lanak eta bateratzeko, gure kontestuan, jabetza txikizia dizenak, atomizalta eta guzti hori, eskatzen zaben, zelaitzeko kudaketa bateratu hori ez. Tantain egiturak eta juridikoa azkenengo hilean zehaztu ahal izan du, agarrondo zateetan. Kooperatiba komunitario bat izango da, lurraren esplotazio komunitarioko kooperatiba dut izan osua. Eta horre hongo dana, izango bez, bazkidera ditzaia batzuk egongo diaz, honek izango bez baso jaria. Usufructu kontratu bat zehaztuko dena, baso jabeak goitzak begia, kooperatibakien. Ritmo desbarrinak errespetagoaz, lotuta modelo desbarrinak, urteetelako, maksimo 15 urteelako antzaldegian arabera. Eta jasoko dabe, bazkide langile batzun laguntza. Hasiera baten errazekoak promotore izan da, errazekoak gineak eba, baina kooperatibako bazkideak aurtatuko duten nahi duen horre langile bezala. Bazkide laguntzaileen figura hori ikusten da, azkenean hogeita marreko esperientziatik, eta jente desberdinak bildu jako laguntzeko prestutasunaz, figura hori aurre ikusten da. Helburuak aurreko diapositibetan aurkeztutako basogintza garatzea da, eta pixkat bateratasun hortan egiteraz. Zela gaitz aldan enean, zer badakigu jabe batzuk desbinkulango denak, txiko eta burrak eta egin dozuena, eta urte bukaren kontua badaz egoa, eta espada ez da. Baina hori bastante tristia da, eta nahiko gonduke zela gaitzeko parte hartzia gonda izela Javiekin, desarraigo hori, hainbeste horretan materializatu dana gure helburuetan, frenatu, ez da gine izan traumatikoa. Adibidea jartzea arren, horako jabetzak aurre ikusten diaz, hemen hau esaten da, baina hemen antzerako jabetzak egiturak egongo diaz. Bazkidei eskeniko jakien da gidaritza teknikoa, saletzeakin, eta esan bezala ritmo desberdinak da zela onartuta. Eta onura ekonomiko batzuk egon dira, eskenean talde egitura ekitea, kostea murrizten dira, merkatorizia errezten da, eta gero beste zarrera batzun gati bolkatu dut. Baldintza bat da, eta transformazio, modelo transformazio hortan sartzia. Hau ez da gaur esan eta bizar betetzen den kontua, urte askotako kontua da. Eta horra azkenean zela behitzu da oso lanketa handixen behar da, denbora kontzeptu horretan, eta kostiente izan da, goi urteko pinudi bat egin sartzen dena, dio gaixotik ez dagoena, metatu dela zerbait, eta horrez da lehenko makarasa bat, eta zuzenean sartu beste zerbait, eta horretan esponatzen joan gara poliki. Eta aurkezutako metodologiekin, eta politxo hori urrengo belan nadizeak, ikusi da izan. Jarraitzen dugu interesunen zerrenda osatzen, eratuko da bai datorren urteko lehenoko edizioetian, eta dauzko finantzak eta iturri batzu datorren urtera begira, baina jaketu nago hori horretan. Aztek ez. Urtetetan okezagote dizura, nire nortzita baraga naiz eta horreko baserrika da naiz. Baserrian jaietakoa geha, eta gaur egun baserritik bizi geha, baina egia da jaio gineanetikan eta guk errelego hartu genuen erarte bai, baserriak aldaketa ugari izan zituala. Gu jaio gineanean baserri dibertsifikatu bat zan, non ardiak, behiak, baratza, inudia ere basean. Eta urtien poderioz jende gutxiago bizi ginean baserrian, baina ikusten zen ere bai administrazioko arauek nola baiteko
espezializazio batera bultzatu zutela hainbat hamarkadetan hemen, ez? Esne sektoreko realitatea denok ezagutuko dugu, baserri gehienetan zeuden esne behi horiek desagertu zian, eta esne behi asko zituzten baserria geratu zian. Hori izan zen, ni pixka gabetza egingo dut, nire ikuspuntutikan, gehiagi aztertu gabe datuak, eta nik ikusi eta sumatu izan denetik nire bizitzan zehar. Orokorrean hemen administrazioetikan bai bultzatu zen inbertsio handiak egitea baserrietan, abeltzantzan naiz baratza egintzan, eta hor baserriak halako fabrika edo negozio handiagoa bihurtu zian, baina azkenean batzutan kontura, tortzait burura, zenbaki handiagoak moitu izan dituztela baserriek urte horietan, baina ez dakitera benetan pentsatu zen, edo ondo kalkulatu izan zen, baserrian bertan zenbat diru gelditzen da, pizkate ekonomietaz hitz egiten genula, ze amortizazioekin ditetako hainbat baserri ditugu orokorrean, Euskal Herrian. Guk errelegua ondala 11 urte hartu genuen. Ordurako baserrian aktibidade nagusia aberatze egintza zen. Gu orduan ekologikora pasatu ginen. Bielur elkartean parte hartzen hasi ginen eta handikan laguntza jaso genuen, egia esan da. Gure baserrian momentu hortan etxeon inbertsio handitan sartuta, batez ere nire amak eramaten zuen baserria, eta berak eta inbertsio handirik egitea erabaki, lurra lantzen jarraitzen zuen, abentzantza minimora jetxita zeon, eta alde hortatik karga ekonomiko gehiagirik ez deneka baserrian bat. Bai ikuste genuen inguruan, azkenean baserrian etxetik animatuta bertan ez geratzeko animoa egiten ziguten, kanpoan lan egiteko ikasketak egin genituen aizpadanok, eta pixkat erabaki genunean baserriari ustia, edo uste genunean pixkat ama lagatzeko asmoa edo zuela nekatuta zela. Eta lagar ezkero etzala bueltatuko aktibidade hori, seguruna. Eta erabaki genunean, kanpoan genituen lanak utzi eta baserrian hastea, nik eta behin nik uste dut pare bat urtetan, egon izan ginala erantzuten galderari lanikan ez dezu bilatzen, o nola ez dezu lanikan bilatzen ez, langilea zea, ikasketak dituzu. Eta hori, orduan ikusten benetan gizartean ze ikuspegi zeon baserritikan, baserrian lan egitearekiko. Baina, egia da, hasieran sekulako ilusioak dinazte zehala, eta danari aurre egiteko indarra sentitzen dezula, eta, aurrera genuen egia da, norbertorian sektorian galdetzen diaten denek, animatzen dituzten da, lana bera asko gustatzen zaielako, edo inguruan naturalan egiten dezu, ere librian, neguan igual ez da erosoa, baina kanpoan lan egiten dezu, eta gutxu gora bera zeuk antolatzen dezu eguna, nahiz askotan egunak janik ez ditu, gehienetan esango genuke. Gaur egun, 10 urte hauetan bai ikusi izan dutena da, guk azkenean hektarea terdiko baratza badakau, eta gero sagasti batzuk, gure ingurunea harik eta gehien aprobetxatzen dut, nahiz eta dependentzia batzuk baditugun, argindara, dependentzia horiek baditugu, baina bai ikusten dugula gero eta gehiago, eta batez ere azkenengo urtetan, eta aurten orokorrian gero eta estuago sentitzen gehala administrazioetikan etortzen zizkigun kontrolekin, ez? Ez da bakarrikan egunerokotasunean dakagun lan-karga hori, baizik bete behar izaten dian papelak izango genuke, ez? Horrek alde batetik ematen digun lan-karga estra hori, eta batez ere ikusten dugu txikiekiko, beste sektore askotan bezala txikiari eta handiari, berdin eskatzen zaiola eta txikiak itotzeko joera hori ekartzen duela, ez? Aldi berian, salmenta zuzena aukeratzen dugun hori, azkenean
eskatzen zaizkigula pixkat prozesu danetako kontrolak egin behar izatea. Orduan, alde horretatik, bai ikusten dut, gaur egun, nekatu dezen duzela landa ingurunea usten dihoala, hemen ere Basarriak ere, denbora gutxian, denbora gutxian ez, gelditu gabe desagertzen da biltzala ez. Normalean, bataz besteko adina nahiko altua izaten da, eta baldintza horien barruan egia da errelegua ez talari ematen, baina gaur egun batzutan nik ere esaten dut, kanpotikan ikusita edo sektoria bere ezagutzen duen batek ere, baldintza batzutan ez dira oso erakargarriak ez. Alderatutik antzaten dugu, soldata mugakoak izaten diarako, lankarrak nahi paltuak eta ontsa bertan presioak jasaten ari diarako. Horregatik, ni aldon nago, pixkat administrazioen aldetik egokitzapen bat egon behar dela legeetan. Azken aldean asko entzun izaten dut, hori Europatik datorren lege bada, baina legedanek interpretazio bat dute eta egokitu aldia bertako tasunera. Hemen azkenean dauzkagun baldintza dauzkagu, eta bainik ikusten dut nengo baldintzetara alik eta egokituen dauden nekazal modeloak gustatu beharko genitukela. Ezin ditugu egun behietako ikuioak euki, kanpotikan ekarri beharko degulako egun behio hientzako elikadura gehiena, eta ezin dugu ekoiztu edozein barazki urte zanean, klima baten barruan gaudelako, eta azkenean klima horren baitan ekoiztia askoz horrezagoa eta egokituagoa dalako, beti tomatea ekatzen dugu, baina tomatea urte danean ekoiztuan izatea, baina. Horregatik, modu xume batean eta bai osasunantzako eta bai ekologiantzako ekologian bidea hartu gano guk, eta ikusten dute bai nekazaritza orokorrean agroekologian bidetik landu beharko genukela, pixkat eskalatuago gelditzeko. Eta orokorrean datuak ez dira onak sektorerako, baina bai, aipatu nahiko nituzke beste proiektu batzuk, adibidez, ni beti ikusi izan dut iparraldean egoera hobiagoa bezala dabala, ez dagoen beste industriarik, eta orduan handiak nekazaritzan lanean jarraitzen duen neurri batian, baina adibidez, azaroan 7an agian argitaratu zuten Ipar Euskal Herriko Laborantza Ganbara 2019an konturatu zela 10 urtetan 2500 etxalde, urrungo 30 urtetan 2500 etxalde galtzeko arriskuan zaudela, erreleborikan ez dutelako. Eta, hemen esango nuke ez gabiltzala datu horietatik urruti, eta kasu honetan, erabaki zuten pertsona bat lanean jartzea gai hori heldu eta nolabait aldoan modura zuzentzeko. 2019an lanean hasi zian eta 12 urte damen lanean kafe transmisioak antolatzea okorritu zitzaien eta lortu dute 18 errelebo bideratzea edo 18 errelebo gutxi gora bera fase desberdinetan martxan dituzte. 12 urtetan 18 errelebo eman dira. 12 urte lan egin da gero, 18 errelebo martxan jarri dituzte. Hornik ikusten dut, datuak ez dira, beste edozein sektoretan, beste labaiteko datuak espero dira, eta hor markatzen horre ikusten da ere bai sektoreko erritmoa zein dan, ez? Nik orokorrean ikusten dut, nekazal modelo gehienetan nahi dela bultzatzea nekazaritza sektoria gaur egun munduak daman erritmo frenetiko hortara egokitzea, eta ezinezkoa ikusten dut, espaldin bada guztiz artifiziala egiten, ez? Eta artifizialtasun horrek, dependentzia asko eta ekonomia, inbertsio asko ekartzen ditu, eta gerorako jarraitzeko baliabide gutxi izango genuke.
eta, bueno, gutxitan ematen dut, baina niri asko iruditzen zait egia esan da. Orokorra delako sektorean, azkenean emaitza txiki batzuk lortzeko lan asko egin behar izatea. Baina handi berian niretzako horrek erreflejatzen du gaur egun sektorea ze puntutaraino iritsi da, hainbat lekutan. Eta azkeneko egunetan nire topatu duten beste proiektu bat izango litzake Durango eta Aldeartibaiko landa garapen elkarteak batuta. Ez da berez proiektu berri bat, iparraldean trebatuz bezala aipatzen duten proiektuak dira eta Bartzelonan eta Katalunian ere martxan dituzte. Behaiek azitegia deitu dio eta pixkat arazo edo kezka berdinari aurre egiteko martxan jarri duten proiektu bada. Hori ikusten zuten ez dagoela erreleborikan lehenengo sektorian eta 10 urtetan guztiategien 40% galtzeko arriskuan egongo litzakela eska dute zerbait martxan jartzen, ez? Orduan, kanpaina komunikatibo bat ere martxan jarri dute, zuzen tributakoa zara, ni nekazaria, erabiltzen nioaz. Eta, kasu honetan, lehenko sektorean lan egingo lukeen jendia bila dabiltza, eta trebatu zen ere berdina, pixkat lan berdinakin lan egiten duten proiektua dira. Eta lehenengo 2 urtetan, lehenengo sektorean lan egin nahi duan pertsona horri ematen dio lan egiteko baldintza batzuk edo leku bat eta baliabide batzuk inbertsioetanak egin gabe izango dut. Nolabait probatzeko sektorean lan egin nahi duan, gustatzen zaion, balio duan, bideragarri ikusten duan edo ez. Eta, hemendikan ez dago Durangaldean lehenengo pausutan daude, baina iparraldean bai erabiltzen den sistema bat. Baina, gara da ere bai, medioak bideratu behar tezkionak eta normalian hemen dana inbertsio pribatutik egiten da, ez? Baina, instalatu nahi duzu, behar duzu leku bat, inbertsio batzuk, eta normalian pertsona fiziko edo pribatutik martxan jartzen dira proiektu gehienak. Eta, bide horretatik aurrera egin ahal izateko, edo nolabaiteko lotura badakazu lehenatik, edo nolabaiteko horrezkasunak, edo nahiko zaila da gaur egun egiesena bide horretatik aurrera egitea, ez? Eta... Baina ikusten dut orokorrean errelegua dela gaur egun sektoreak dakan pixkat erronka handiena. Batez ere oraino indikan garaiz gaudelako eta indikan 10 urte da lana asko zailagoa izango dalako, eta orain ere ikusten den erronka handia dela. Ze baserri asko profesionalak gutxi dira, batzuk aktibidade desberdinekin jarraitzen dute nolabaiteko mantenua edo eusteko lurrei, baina egia da gero nolabaiteko iruditasun betetzeko ere bai kanpoko norbait etorri eta hor aktibidade bat martxan jartzeko lanketa asko egin beharra dagoela. Baina, hontxe dela momentua. Eta, listo. Gonbidapenarengatik eskerrik da. Gaurko honetan arras baztani buruz mintzatuko naiz, eta baztan hobetzen egitasmoari buruz. Lehendabizikoa, tokiko garapenerako ekinbide kolektibo bat da, bigarrena berriz, ustutzen nahi diren herriguneak biziberritzeko plan bat. Beraz, arras baztan eta baztan hobetzen. Landaremoari buruz, solasterakoan eta landa garapena zeibaita naskilako izpide nagusia. Bada liburu bat, jente kasi perfecta, nahiko ironikoa eta Eskandinaviako herriei buruz mintzo dena. Eta liburu hortan mintzo zen, modu ironiko batean algo jendarta itzenatu buruz. Eta bitxia intzitzea datu bat aipatzen zen ez. Adibidez, Danimarkan beti aipatu eta itzalanduko hortan, Danimarkaren erdialdea, nara baten gizako eremu geografiko bat badago, ustutzen nahi da. Landa eremua da dela eta ustutzen nahi da. Jendea biltzen nahi delako, Kopenhagen eta
eta Arbusen, Jutlandiako penintsulan dago inbertzirik kozkor bat da. Eta liburu hortan ere aipatzen zuen, Suedia ere aipatu hortan, Suedia ostutzen naizela. Suediako landeen konkurrentzia ostutzen naizela, eta jendeak entzen naizela, Gotemburgo, Malmo, eta etzait hiriburua gogoran edo. Estokolmo. Eta hola, han hemen begira, eta herrialde itzinatu eta landeen ostutzen. Baina ostutzen ere bai Frantziako estatuan, edo Alemanian hainbertze tokitan eta aldike bizi ditugu gure landa inguruneak, gure eremu eta eskala txiki mugatu hortaik, gure udalaren barrutitik kasik edo eskualdearen barrutitik, eta ara non, landa eremuen inguruan baden joera bat, geografia zabalat hartzen duena, kasentzan Europaren mendebaldean beretan, eta ostutzen nahi da. Eta horren lehenbiziko gogoeta bat hartzen du ez. Eta hori ala izanik eta joera rokor bat izanik alako lurralde eremu zabalean, tokitik, sakoneko joera hau itzulikatzen aldira, edo zer egin daiteke tokitik ez. Guk erantzenik ez du, Baina, sortzen diren kalderak dire batez ere, bidea egin ahala, ohartzerakoan, bidea egiterakoan, asmoetako urratsak eman bai aitzinatzen dela, baina lagun batean halako sabai batzuk ukitzen dira, irazko sabai batzuk eta nekargarri dela hortik haratago ibiltzea bat. Eta hoixen baiz, landa ingurunearen inguruan joera oroko sakoneko batzuk daudela, eta adierazten dela landa inguruneen gainbeheran. Eta hamarkadak dira landa inguruneak ez denak, baina joera orokor bezala, gainbeheran daudela ez. Bazkanen adibidez, hazkunde naturala negatiboa dugu 70 hamarkadaz geroztik. Eta hori gertatzen da toki anitzetan. Migrazio saldarengatik populazioa mantentzen da. Baina bere aztiko mugimendu hori da. Eta ohiko jarduerak ere aldatzen dira, eta egitura ekonomikoa ere aldatuz ganda denbora guztietan ez. Eta gizarte aldatu da bere bistako dena. Eta guzti honetan izan zen guretako proiektu egin nahi hortan momentu garrantzitsu bat gu garenaren ohartzea edo garenaren kontzientzia hartzea eta gure buruaren ezagutzea. Aldike ibiltzen bai gara, gauzak egin nahian, baina egiazki jakin gabe nor garen, non gauden edo zein diren gure baldintzak ez. Hartu zerbaitera eredu bat eta hori bertzerik gabe aplikatzen dugu. Eta hortan, ahalegin hortan, ohartu ginen, bastan baitela bere berezitasunak. Bere berezitasunak eta bertzen landa ingurune batzuk buruz, gurean ondo badugu legebiltzeko sektore adierazgarri bat. Hau da, populazio aktiboaren portzentai kozkor bat, eta zenbaki absolututan ere lehendabiziko sektorean nahi da. Eguneko seia, berrunta hirurogei nekazari profesional baditugu. Ego Euskal Herrian, baraz bertzeko ez da batera ere iritsiko ez, gurean, eguneko seia momentuan gogorra da, baditu bere berezitasunak. Adinez, poliki zahartuak eta ondoko marka eta honitz jubilatuko dira eta sortuko dira. Baina, hori badago. Eta nekazaritza lizentzaren inguruan, nekazaritzak azpegiturak behar izaten dituzte, nekazal ingenieriak behar dira, eraikuntza etxeak ere, gerdio ezberdinak, horren inguruan baude inbertze zerbitzu osagarriak baitaritza dela, kooperatiba dela, komertzio bat eta ekonomiaren eskala bat tokian ematen eta artikulatzen dira. Eta, bada artikulatzen dira. Horrekin begibistakoa dela, nekazaritzak paisaia bat sortzen du, populaketa eredu bat ere bai, gurean eta hemen ere bai ez, baserri barreiatuarena, sakabanatuarena, eta horrek badakar, erran bezala paisaia berezi bat, eta hori bada erakargarri bat landa turismorako, eta landa turismoaren inguruan landetxeak daude. Gainbehar etorretako baserri agutzi berritzeko, bide eman dutenak, horren inguruan ere bai turismoko zerbitzu batzuk sortzen dira. Eta hor badago sare moduko bat, hainbertze jardura elkarren artean harrematzen direnak,
eta beren harremanak trinkontuz, indartuz, tokitik, norazpeit ere, barnetik, indar bat dedikatu dezaketenak, ez? Eta onduen, gauza hauetara, modu kasual batean egatzen da, behar bat toki batzutan azterketa bat enkargatu daiteke eta hau eskaintzen dizute, baina poliki gauza hauetara tristen da eta ulerkuntza honetan, ez? Eta ulerkuntza honekin, ohartzen gara, adibidez politika sektorialak ez dute balio. Normaki antolatzen dugu turismoko maila, antolatzen dugu merkataritzako maila, antolatzen dugu izertako maila, eta bederen tokiko eskalan eta tokikoa definitzea zaila da. Ipar Euskal Herrian egia tokiko ikauda sistema bultzatzen, eta tokiko da Ipar Euskal Herri guzia, eta hemen tokiko ipatzen duen izatetan norberaren, udal barrutia norberaren auzoa. Baina tokikoa buruz sektoriala den ikuspegia aldika estu samarrak askas gelditzen da. Ez baitu, hemen dagoen berezitasuna eta hemen ematen diren hartu eman horiek ulertzeko eta horietan eragiteko ahalmenik behar da, herrialde mailan, Gipuzkoa mailan, Nafarroa mailan eragiteko aldundietatik edo baliagarri gertatzen da, baina tokiko eskalean hori da. Eta horren tokiko eskalatik lurralde ikuspegiak bai hartzen du balio berezi bat. Eta, eroi gabe tokiko sektoriala ikuspegietan eta hori ezkaita funtsezkoena, baina bai ulertzea zer den lurraldean gertatzen dena, ez? Eta lurraldean gertatzen den hori ulertuta baseatu hortan eragiten. Eta ohartu ginen bertze kontu batetik ere, jarako batean gaindegia, zoritxaraz gelditu den gaindegian, Euskal Herri guztiko datuak zituzten, hain bertze indikatzaile, eta aranon indikatzaile bat autonomen tasarena. Eta autonomen tasa goztaski bitxia da, zeren ingurune industrialetan autonomen tasa eduko 15 ingurukoa da. Muturreko landa ingurunetan, Pirinaldean adibidez, enpresa ehun baten faltan, jendeak bere burua enplegatzen du. Eta orduan horietan, autonomen tasa aldetik 350 gehiago da. Eta gure aldetik 58. Orduan, gure abeti izaten da, ez bateko, ez bertzeko alako erdi bideko bat. Orduan, honek gara nahi erakustetzako, autonomen datu horrek, baginela tokiko ekonomiaren zati bat, lurraldeari arro lotuta, jarduera pila bat harremantzen zituena, eta jarduera egiten izien jendeak haunitz autonomoak zirela, edo mikroenpresak zirela. Beraz, Franco sakabanatua zen egitura bat gindua. Eta horren, hori antolatzeko egin dala egin. Eta horren antolaketan, baliatu ginen nortasuna. Baztanek badu nortasun desentekoa, nortasun gotor bat, jendeek partedetza sentimendu kostor bat dute, eta delako baztangartasun hori baliatuz. Hasi ginen dinamika batean, eta hortarako ikusi ginen egokina marka bat izan zitekela. Baztandar izatearen senaren markaren arrazionalizazio modua. Eta hortan eman ginen, jendeek lurraldeari buruz duten atxikimendua, partaidetza sentimendua erabili, jendea proiektu kolektibo baterat hurbiltzeko. Baina bi pausutan egin duen. Hasteko, ikusita hain sakabanatuta ginaudela, ikusita, lehendabizik, jendeak arroka antolatu genituen, ikuspegi sektoriala, baina bere garen ditzeko. Modu guztiz instrumental batean. Eta horren, ikuspegi sektorial horrein, baztanen, bagenituen eta baditugu artesabak eskulangileak, horiek ja lehendagotik antolatuak zeuden, baztango zaporeak, dire nekazari eraldatzeileak zuzenean saltzen dutenak, ok lehenago ez zeuden, eta gogoeta prozesu oso bat egintzen dute bat eta gehiago irautzuena, eta beraz, ardoi antolatu ahal izan zen. Bertan baztan, tokiko merkatari eta saltzaile eta zerrutzuen elkartea, jarduerak pile bat biltzen dituen elkartea eta aski ekintzeila dena, prest,
zerbitzu turistikoen elkartea, Apopilo, ostatu turistikoen, alojamendu turistikoen elkartea, eta denek ere, osotasunaren kontzientzia batekin elkarren beharra dugunaren ustearekin eta elkarranean etzeko borondatearekin ez. Eta hori gola, erran bezala, marka sortzeko ekin bidea abiatu zen. Bideo txikina dago, uste bideoa hori bikina dela momentuetan. Eta modu hortan narditu zen arrasbaztan. Eta modu hortan narditurik, ikusi ginuen garbi izanik, nola harreman zen garen, denen artean harreman bat dagoela eta lurraldea ekonomikoki bultzatzeko baliagarri gertatzen dela, gero, modu bateratu batean nola garraio bideratzen duzu proiektu baten inguruan. Eta gura poliki estuturik konpromiso tikien kanpaina sortu duten. Eta konpromiso tikien kanpaina tikien kanpaina zertzen, eta zer da, baino batez ez zertzen, zen Franco gelitu zeigo dena COVID-gatik eta bertze historiogatik. Konpromiso tikien kanpaina zen, egun bat eragile antolaturik ziren arrasbaztanen, tarteko elkarteak aprobetxatuz, tarteko elkarteak, eran bezala Bastango Zaporeak, Prest, Apopilo, Laundi Eskola ere bai, Zederka Lur, Garapen Agentzia, Udala eta bertzeak, egun bat eragile hor antolaturik, eta konpromiso tikien kanpaina zen, bortz arlo estrategiko finkatu gintuen, zaborarena, energiarena, urarena, euskararena eta elikadurarena, eta bakotxan egingarria zen ekintzak tiki eta neurgarri bat planteatu. Denek egin izateko maneran, eta denak konpromisoak hartuz horiek bete. Errelato bat sortuz, kontakizun bat sortuz, eta batekin norabide bat ere markatuz. Konpromiso tikien kanpaina berez izan nahi zuen konpromiso handien estrategia bat ez. Bortz 6-10 urtera pentsatuta, ez hemen ageri den bortzarra horrekin, ez da bortz ekintzarekin, baizik eta behar dela 6-7 arlorekin eta 100 ekintzarekin. Errexena denetik, zaienera den hortarnio. Eta modu neurtu egingarri batean, abiatu zero egoeratik eta ailegatu 10 egoera horretara. Eta gisa hortan, denon artean, lurraldea eraldatzeko tokiko ekimen bat abiatu. Hemen erraten ginen, egon horren eskura diren ekintzak txikiak kolektiboki pentsatu eta egin ditugu. Gure buruak aldatu bizitzeko toki hobeagoa sortzeko, trantsizio sozial eta ekologiko ikuspegi luzean. Eta horregatik ezagutu gaitzatela. Zen gune badu estrategia ekonomiko bat ere, gure produktuak unekin harremandu eitzatela, edo gure eskaintzak unekin harremandu eitzatela. Beraz, horregatik ezagutu gaitzatela ere. Lehendabiziko saioa prestaketa ariketa bertzerik ez da. Naia baita konpromisoen taula oso bat egitea, EPRD eta tartar eta hau tabertzea zerran bezala. Eta bizen pixke bat egin nahi ginuena. Baina azkenean arrazun desberdingatik gelitu da. Eta hau, berez, ez da alako gauza berritzailea. Zeren, bai euskarari hau baita. Ez, kasutan euskararen normalizazioari buruz. Guk hau gara ginen lurraldearen dinamizazioari buruz egokituta, Frantziatik biogale proiektua. Ezagutu ginen Frantziako bartxen ego ekialdean, Alpen aitzinaldean dagoen eskualda handi batean, biogale, marka dutean, Dromeko Baiana. Hangoa, 100.000 biztanle dira, 3 eskualdeko zor dira, 20 urteko dinamika badu, milioiak mugitzen dituzte eta bertze eskala bada. Hau, gure hau, kasik 0 eurorekin egindako gauza da ez. Bertze hartzoen artean ere horregatik gelditu da. Eta, lurralde garapenari buruz nintzo gara eta garapen sozioekonomikoaren bultzatzeari buruz nintzo gara hori da gertatzen den gauza bat ez. Berez ez dire udal kompetentziak. Sustapen sozioekonomikoa, normalki, Nafarroan bederen,
Nafarroako gobernuarena da. Ez da udalaren ahalmen bat. Eta udalaren ahalmen aztenez, begibistakoa da ez du hortarako baliabide ekonomiko berezirik. Tarteka-marteka handik porroskatzen duena. Gainera Nafarroan, udalen finantziazio sistema Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari buruz iduritsua da, baina desberdina. Zeren, hemen bezala, transferentzia arrunten funts bat dago, diputazioetik udaletara etortzen dena, baina Nafarroko kasuan, diputazioaren diru sarrera arrunten portzentaje tipiagokoa etortzen da udaletara. Horrek arren udalen autonomia ere tipiagokoa dela, eta beti diru laguntzen menpeago eta hau eta bertzago gelditzen dela, eta orduan udal bakoitzaren ekin bide edo autonomiako gozak bide horiek finantzatzeko bazabiltasunak sortzen direz. Baina, hori izan nahi zuen, arras bastante arra bezala, momentu honetan geldiri dago, COVID-a kardiolako zelako zera bat, gure eventasunak ere aldatu direlakoz, eta momentu batean ere baliabide ekonomiko aski ezin delakoz, unek eskatzen duen eragiletza lana egin alizateko. Eta beti ere, uni buruz gogoetan egin delaik, eta asementara itzulita, erraten behar egin landa ingurunek bizi duten egoera, joera, gainbera Europan ez. Eta nola xeratzen garen tokiko eskalatik eragiten eta tokiko mailan ameka gauza bultzatzen eta hemen hau egiten dute, harat bisitan jaten gara handik ikasteko, handik alokartzen dugu, xeratzen gara, guraren berri ikastera hemengoa gatoz, horiek xeratzen dira eta hor gabiltza denak ez, horako mugimendu batean. Baina hor badago delako sabai hori ez. Eta jaz, Frantzian argitaratu zuten liburu bat aski ederra, eta izena zuen Euskarara ekarrita tokikoaren ilusioa. Eta gauza horretan seiatu ondoan hori da behitzen den kezka ez. Zenbat karaino zuten garen nahi olako ilusiopegi batean, hau da, nik uste tokiko mailan gauzak egiten seiatu bat diren, baina ohartuta aldi berean, bertze eskala batzuetan ditugun mugat eta behar bada lan handi batzuk eta ez gutxi horien eskala bertze bat dela. Eta horietan ere, ahal egin behar dela ez. Adibidez, aspaldizko honetan, aurritzetan aipatzen da ez, nekazari abentzainek bere produktuak transformatzeko horako toki kolektibo batzuen egitea. Eta udalak edo horrebitzen dire eta gura astutuz, eta arrok proiektu komplikatuak dire. Horien diseinuak finantziatzeko sekulako diru askatzen dute toki batzuetan, eta gero horien bidera gertasuna ez dago inondik ere aitzetik bermatuan ez eta ameka txosten egin. Zeren gero, eraldatzen denaren arabera behar du bere lerro berexia, gauza guztak biltzen direlaik, egunak ditu 8 ordu eta hor eraldatzen ibide egiteko momentuan, eta momentu jakin batean, behar bada, salmenta zuzenaren lege on bat idukitzeak, inbertzio korrupioa askatzen lagundu dezake. Eta lan egin behar da, salmenta zuzenaren lege on bat idukitzeko, eta hor baliabideak, eta hor burua eta jendea pentsaketan, eta hor denak antolatuta eragiteko, bertze lobien kontratagola, denok organitza porroskatuta, bakoitza gure udal edo baiaran, gure transformazio zentro kolektibo egiteko. Interesgarriak direla, eta berazkoak direla aztuta hartzen ez. Baina, lege hon batek behar bada inbertsio aize tikiagokoekin aukera manen luke baserritan transformatzeko eta modu arautu batean zuzenean saltzeko gehienez bitartekari bat erabiliz ez. Eta orduan, tentsio hori aldiero burutan dukitzea ere garrantzitsua da ez. Zer egin, ze eskalatan, indarrak egon inbertitu eta hau eta lotzen. Zenbora, jarratzi denbora. Orduan honetan lotzeko zen bertzena janetu denbora guzia eta kasu honetan unekin osagarri zen edo da bastan hobetzen eta hau da Nafarroko mendialdean, isurialde Atlantiarrean tokamitzetan gertatzen dena. Herrigune berezia ditugu, herrigune historikoak eta horietan diren etxen tipologia aski berezia da eta horiek gaurko egunerak hartzeko zaitasun handiak dakarzkit ez. Sekulako azalera dituzte soraiuka, gaurko eguneko familia unitateak diren bezalakoan dira eta hor sekulako erronka da
Zeren, aldi berean, horiek dena gustutzen nahi dira, eta herrien kanpokaldean eraikitzen nahi gara, lurrik emankorrenetan. Eta hori ez da batutu bertzera moldatzen. Baina nortarako ari gara, hiri jarriko eta plan bat antolatu nahian, agendan arretagunea aldatu, eta gure ahalmen sortzaile kolektibo guzia bideratu gustutzen edien herrigune horiek bizi berritzeko. Bai, bizitegiari buruz, eta hor, zer bizitegi tipologia egin daitezkeen, ondarea zainduz, irisgarritasuna bermatuz, energiaren inportasuna, komertzioa berrantolatuz, paisajismoaren begirada gaurkotu eta berritu batekin, eta horrelako mila historiorekin, baina hortan gabiltza eta haunitz kontatzeko ere ez du, zeren lehendariziko fasa bertzerik ez behitu.